Hau baldin bada distantzia lurra eta eguzkiaren artekoa, gure eskala txiki honetan. Zenbat uste duzu egongo dela horrengo izarreraino. Zenbat? Begira, pentsa dezagun oinetan. Oin baten, 30 zentimetro ditu. Kirka, esan nahi du gutxi gora bera, bale? Eta zenbat oin gehiago, gure eskalar emantzaz ikusteko eskala nola mugitzen zareten? Zenbat oin emango zen ituzkete? Lau, gehiago. Asko zer gehiago. Ez hainbeste baina bai, kasi, ia. Pentsatu 70 zen batean, bikoiztu. Eta 4,3 kilometro izango dira gutxi asko. Distantzia hurrengo izarreraino. Proxima Centauri. Bueno, hori baldin bada gure eskala, gure galaxiaren tamainak zenbat izango du. Begira, asaitezke ibiltzen, norabide honetan, eta munduari buelta ematen diozunean, eta bertzerainoa iristen zarenean, eman itzazu beste 3 buelta. Eta hori izango da gure eskala honetan, gure galaxia arakatzeko behar dugun distantzia. Asko da. Pentsatu, hor kanpoan, 100.000 milioi baino galaxia gehiago daude. Hubble, urrutiko, katalepoak ikusi nuen bezala. Bale? Ongi baina badakit zue lurtarrak zarete. Eta lurtarren pentsamenduak oso bestelakoak dira. Esaterako. Nola pasatuko dut nik bideojokoaren azkeneko monstrua? Osasunak irabaziko aldu partidari. Harrapatuko aldau zelatan ora horrean dagoen neska horrek. Nikaz sentitzen duenak, baldu baliorik. Halako pentsamenduak izango dira zuenak. Ez esan? Zuen pentsamenduak nireak bezala ez dira horren urrutira begira jarritakoak. Baina, 100 urtean, gizabiak egiten du aurrera pauso txiki bat. Baina lako batean badago aukera bat, pauso erraldoi bat ematekoa. Erlatibitateko teoria, edo bestela ezan da lurra ungitzeko aukera bat. Halako batean badago bagune bat non, eta jauzia handi bat ematen dugula izadi bezala, zibilizazio bezala. Zuek azterketak egiten ari zaretenean, buru belarri ari zarete Red Bulla eraten eta isolatuta munduaren gane. Tía, a veces una cosa me ha dicho eso por poner un ejemplo. Ikasten duzuenean isolatzen zareten mundutik, ez duzuela honekin hitz egiten, amarekin aserretzen zarete, izan ere zuentzat oso azterketa garrantzitsuak dira eta jakin badakizuen, hori dela giltzarri bat, mugarri bat, zuen etorkizunean. Momentu horrek markatuko du dena. Ez da horrela? Ez. Zuek etzarete mota baitako ikasleak edo, bai? Buru belarri ukondoak urratzen dituzten horietakoak. Baina, si ahorita se enfoca la cara, si luego te lo olvidas al día siguiente. Bueno, kontua denborarekin konturatuko zarete, zu ongi esan bezala, 3 direla erantzun beharreko galdera nagusienak. Bat, zein, adibidez. Bizitza honetan 3 galdera dira garrantzitsuena. Zeintzu? Bat. Saiatzen bat? Nola egiten Horrek? Muy bien, Erla. Adelante. Horiek, 3 galdera horiek, bat izango da. Jainkorik existitzen alda. Oso ongi, izan daiteke, baina egiaztatu behar duzu. No se puede. Zer gertatzen da hiltzen garenean? Pues que dejas de vivir. Eta azkena, bakarrik gauden unibertsoan? Bueno, galdera horietako bat erantzuten duenak mundu aldatuko du. Zuetariko norbaitek erantztuko aldu, inoiz. Mundu aldatuko aldu bere erantzunarekin. Bueno,
has zaitezkete pentsatzen, eta zerratik ez. Momentu honetatik aurrera, begira jar zaitezkete galdera horiei guztiei. Nire izena Juan da, Juan Latin da. Eta aurten zuen tutoria izango naiz. Euskera eta historia.